Kaixo, oraingo bi problemak oso desberdinak dira. Lehenengoa, autobusei buruzkoa da, eta desenteko osatuko zaizue irakurtzea. Informazio asko dago, irakurri lasai, patxaran, eta saiatu zaitezte informazio esanguratsu ateatzen. Eta oantxe bertan, egongo gea berriro. Kaixo, problema irakurri dezute ezta, pixka bat korapilotsua informazio asko dagolako. Baina goazen hastea beti bezala galderatik. Zer galdetzen digute? Zer eskatzen digute? Esaten digute zenbat aldiz dagoen problema. Horan, problema kopurua galdetzen digute. Problema kopurua. Ez dakigu. Eta noiz dago problema hori? Zer gertatzen denean? Bi pisuko bi autobusak bat egiten dutenean geltokian. Autobus asko daude, ikusten dudanez, 28 linea daude, 19 nasa daude, problema da, bi autobus daudenean. Topo egiten dutenak. Eta bat da, 50 minuturo etortzen da, eta hori da, Bartzelonakoa, eta noiz arte daude? Zazpiak arte. Hoi da, azkeneko momentua, zazpitan alde egiten du, eta ez detortzen egunean behartan. Bestia, Bilbokoa. Bilbokoa da 40 minuturo, Bilbo, eta hau, horren berandu bukatzen du, 10etan. Zein diferentzi dago bat eta bestean artean? Adibidez, zazpitatik aurreak problemarik ez dago. 8etan, 9etan, 10etan, Bilbokoa bakarrik dagoenez, arazoa egon daiteke lehenago, 7etan, 6etan, 5etan, noiz hasten dira goizeko 6etan, eta hasten dira goizeko 6etan. Orduan, goaz ikustea, noiz dagoen problema. Hau, baldin bada 50 minuturo. Eta bestea, 40 minuturo ikusi bat dugu, biak noiz egiten duten topo, ez? Horrela, eta beste horrela, iritsiko da momentu bat, elkartu ingo dianak. Hori zer da? Hori da multiploa. Multiploak aurkituko ditugu. Multiplo komunetako txikiena. Norena, 50 eta 40-rena. Hau kalkulatzeko jarriko dugu. 50, bikin, 25, bostekin, bostekin bat. 50 da, bi bider, bost berdi. 40 deskomposatzerakoan, da, bina, 20, zati bi, 10, zati bi, bost, zati bost, bat. 40 da, bi ber iru, bider bost. Deskomposatu ondoren, orain multiplo komunitako txikin hartzeko, hartu baritugu guztiak. Hora, egia esan, hemen, bi eta bosta, denak hartuko ditugu, baina berretzaile handienarekin. Hora, hemen, bi, eta hemen bi berriru, hartuko dugu bi berriru. Bost berri eta bost, hartuko dugu bost berri. Guazen kalkulatzea. Bi bider bi, 8, bost bider bost, 25, bider 8 berren. Horain, 200 minutu dira. Horan, 200 minutuan elkartuko dira. 200 minutu, guazen ordutara jakitea zenbat ordu dira, bestela ezingo dugu ondo kalkulatu. Horan, 200 minutuak zatentuko dugu, ordu bakoitzak dituen minutu kopuruakin. Ordu bakoitzak zenbat minutu ditu? 60. Horra ingo dugu, zati 60. Eta ez ditugu zeroak kenduko, bestela, ondarra, atako zaigu desberdina. Mantendu behar dugu dagoen bezala, Orduan, zenbana, iruna, iru bider 0, 0, 6 bider iru, 18, hogeira, bi. Orduan, 200 minutu, zati 60 minutu, zehatatzen ezkigu, 3 ordu eta 20, ondarra, zer dira, 20 minutu.
Honek esan nahi du, 3 ordu eta 20 minutu pasatzen dianean, elkar topo ingo dutela. Eta berriro beste 3 ordu eta 20 minutu pasatzen direnean. Orduan, lehenengo aldiz, noiz egoten dira biak batera, goizeko 6-etan. Hor arazoa dago. Pasatzen dianean 3 ordu eta 20 minutu, berriro egongo da arazoa. Noiz da? Goazen batutzea 6-ri 3. 9, 20. 9 eta 20 direnean. Jarrai dezagun. 3 ordu eta 20 minutu gehiago. Hori 3 eran ez dita, 12 eta 40 minutu. Horren, beste 3 ordu eta 20 minutu. 20 minutu nahazten badiot, 40 gehi hogei, 60 ordu bat, ja. Da, orduan, erantzi bat diot ordu bat, 3 ordu behi. 12, 13, 14, 15, 16, lautan. Urrengoa, erantzi bat diot 3 ordu eta 20 minutu. 16, 17, 18, 19 eta 20 minutu. Eta, kasu honetan ikusten dut, Bartzelonakoa ez dagoela. Orduan, ja bukatu du, 7 alde egin du eta ez dago hemen. Orduan, hemen ez dute topo egingo, orduan zenbat aldiz egingo dute topo 6-tatik aurrera, 3 aldiz. 9 eta 20, 12 eta 40, ordu batek 20 gutxitan, eta 4-etan. Orduan, 3 aldiz da erantzuna. Hau da, lehenengo problema. Eta bigarrena, irakurri berazute, bitxi dendari buruzkoa. Testua motzagoa da. Eta nik uste dut, errexago ingo dezutela, datua jartzea, eta beste problema da, jakitea zein den soluzioa. Kusiko dugu. Horaitxe, irakurri zazute, 2 aldiz gutxinez, Ze moduz, hobeto ez da, aurreko problema baina horrexagoa dago. Orduan, guazik uste bitxiten den datua jartzea. Lehenengo gauza, zer galdetzen digute? Galdetzen digutena da, zein da eskatu behar dudan katen luzera neurria. Zerrekin egin behar dugu? Perlekin. Orduan, katen luzera neurria. Katen luzera neurria. Zerrekin egin behar dut? Perlekin. Oidan, negoza ez dakiguna. Eta bigarrena ez dakiguna, zenbat kate eskatu behar ditut. Horra, kate kopuru ere ez dakit. Kate kopuru. Oidan, bi datuak ez dakizkidanak. Oan guazen ikustea, zer dakidan? Dakit, 154 perla zuri daudela. Horra, 154 perla zuri daude. Zer dakigu gehiago? 80 perla gris daudela. 80 perla gris daude, eta 12 brillante gorri, hori ez jarriko. Galdetzen digutena da, katen luzera neurria perlekin egin dena. Orduan, zea jolazte guzema brillante daude. Hoi gerorako, beste problema bat egiteko, ez hau egiteko. Hori jakinda, guazen ikustea nola egiten den, edo ze prozedura jarritu behar dugu. 154 perla zuri baldin badaude, eta 90 perla gris, zatitu inbarko dugu, banatu inbarko dugu, lepokoak egiteko. Orduan, banatzerakoan, egiten zatiketa bat. Orduan, ingo dugu, zatiketa, zatitzaile komun, baina handien hartu behar dugu. Esan digutelako, lepokorik alden handien egiteko. Orduan, zatitzaile komun handiena, 154 eta 90 perlena. Orduan, deskomposaketa ingo dugu, 154, zati 2, 72, zati 2, 36, zati 2, 18, zati 2 asko daude, zati 2, 9, zati 3, 3, 3, bat. Orduan, 154, da, 2 behar lau, 2 behar 2. 80, zati 2, 45, oain zati 2 ez da. Irukide, atatzez egun. Lau gehi bost, bederatzi. Horra irukin, bada. 45, zati 3, 15, hau iruko taula da, zati 3, bost, bat. Zagit azkar egin noan, goatu zaitezte,
zatitzaile irizpidea zeintzu diren. Eta horren, 80 izango ditzake, 2 bider 3 ber 2 bider 5. Zatitzaile komuna handiena kalkulatzeko hartu behar dira zen biderkade komunak. Horren dugu 2 eta 3. 2 eta 3. 5 ez, zer da komuna ez dago bidetan. Eta txikienarekin 2 ber 4, eta hemen 2. Horren 2 hartu behar dut, 2 ber 4 ez. 3 ber 2 eta 3 ber 2, 3 ber 2, hori bai. Ordan, 3 bider 3 bederatzi, bider 2 18. Ordan, badugu erantzuna. A, izango ezake, 18ko kopurua. Ordan, perla kate bakoitzean, 18 perla jarriko ditugu. Eta bigarren galdera da, kate kopurua. Zenbat kate eskatu beharko ditut? Ordan, hortarako egin beharko ditut, zatiketak. Hartu beharko ditut 154, eta zatitu beharko dut 18ekin, jakiteko zenbat kate egin behar ditu da. Orduan, hau izango litzake, zati 8, 8 bider 8 94, 6 bururako, 8 bider bat 8, gehi 6, 0. Orduan, 8 kate perla zurientzat, bada beste modu bat, aurrekoan esan dizuen bezala. Zatitzaile komuna honena da 2 bider 3 ber 2. 2 bider 3 ber 2. Orduan, ze gelditzen zego hemen? 2 ber 3. Orduan, 2 ber 3, 8 da. Ulertu da? Hau da, 2 bat 2, 3, 4, bat, 2. Komuna da hau. Orduan, 2 bider 2 bider 2, 8 perla zuri. Zatiketak ez egiteko, kaso honetan. Eta beste honetan. 18ko purua da, eta ditugu 80 perla zuri. Horra hartu behar ditugu 80 perlak, eta egin behar dugu berriro, zati 18. Kaso honetan, egingo dugu bider 5. 8 bider 5 berrogei, 4 bururako, 5 bider bat 5, gehi 4 bederatzi. Ordan, behar ditugu, 5 kate perla grisentzat. Guztira, 13 kate. Hemen, zatiketa ez badu egin nahi, kaso honetan, egin beharko duguna da. Zein da zatitzaile komuna handiena? 2 bider 3 ber 2. Orduan, hau kentzen badut, zenbat kate behar dira? 5. Eta honekin bukatuko genituzke 2 problemak. Beste bat arte, agur.